Uretxu eta Zumarragako gazte asamblearen oara. Astelen gauean, behatzea kaldera eta gaztetxo barruan hiru pertsona zeudela, ertzainen presentzia nabaritu genuen kanpoaldean. Segundu gutxira, ertzaina gaztetxera sartu ziren. Guztira, 10 polizian kaputxatu elkartu ziren, paisanoz jantzitako beste birekin batera. Hasieran droga kontrol bat zela esan zuten. Baran zegoen gaztea kalera aterarazi zuten eta gaztetxe alboko parkinean zeuden beste hiru gazte aldiz, gaztetxe barrura sartu zituzten, tu estabas dentro y mi palabra vale más que la tuya esanez. Guztira, 7 pertsona identifikatu zituzten eta beko solairua miatzeari ekin zioten. Hasieran droga kontrola omen zena, gerora segurtasun kontrol bat zela esan. Ertzainak urduri zeudela nabari zen. Gazte guztiak katxeatu eta barran zegoenari gaztetxean aurkitzen zuten guztiaren errudun egingo zutela jakinarazi zioten. Urretxu eta Zumarragako gazte asanbladak ertzainen jarrera salatu nahi du. Helburu garbiri gabe, azalpenik eman gabe eta euren artean esandakoa kontrajarriz, gaztetxeetako mugimendua kriminalizatzeko beste saiakera bat izan dela salatzen dugu. Gogoratu nahi dugu, gazteleku berruak 7 urte daramatzala zabalik. Urte guzti hauetan, ekintza ezberdin ugari antolatu ditugu. Antzerkiak, era desberdinetako tailerrak, hitzaldiak, umentako jolasak, film emanaldiak, era guztietako bazkari eta jaiegunak, kontzertuak, proiektu asko eta desberdinentzako aterpeare izan da gaztetxea denbora honetan. 1988 etxe bizitza huts plataforma, berdindo feminista taldea, abiadura hondiko trenaren aurkako mugimendua, jakaintzona egitasmo komunikatiboa, edota etorkinentzako ematen diren euskara eskolak. Ez da hau gaztetxeak izaten duen lehen jazarpen saiakera. Honen adibide moduan gaztetxeak antolatutako Irakeko gerraren aurkako manifestazioagatik 6 lagunek isuna jaso zuten. Eta esgak ere 100 eurotako isuna jarri zion gaztetxeko kide bati lokalean entzuten zen musika tarteko. Orain ertzainen aldetik jazarpena jasan behar dugu. Nahikoa da. Herritar guztiei dei egiten diegu mobilizazioei adi egon daitezen. Gaztetxea guztiona izanik gertatu dena ohiko ez bihurtzea ziurtatu behar dugu guztion indarrak bat. Larun batean, 7:00 manifestazioa egingo dugu gaztetxetik abiatuta. Eta guztion parte hartzea beharrezkoa da. Azkenik, gure elkartasuna azaldu nahi diegu, Eibarko eta Barainaingo gazteei eta desalojatu nahi dituzten une hauetan euren etxea defendatzen diharduten gazteei. Ez gaituztu isilduko gaztetxeak aurrera.